Kaixo, badakigu egun hauetan emozioen dantzan ari zaretela. Batzuetan triste, beste batzuetan alai, batzuetan urduri, beste batzuetan beldurturik. Guk, etxeko une gozo horiek bizitzeko, ipuin batzuk kontatuko dizkizuegu, eta horretarako Iraia gonbidatu dugu. Berarekin uzten dizuet ipuin gozoa kontatzen. Agur! Laukitxo, jolastokian dago lagunekin. Ai, zein gozoa den kaleko airea arnastea. Ring, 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 barrura sartzeko ordua da. Ring, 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 barrura sartzeko ordua da. Laukitxoren lagunak barrura sartzen dira. Baina Laukitxo ezin da sartu. Ez da borobila atea bezala. Triste dago Laukitxo. Lagunekin barrura sartzea gustatuko litzaioke. Orduan, luzatu egiten da. Tolestu hankaz gora jartzen da, baina ezin. Ez du sartzea lortzen. Izan borobila, esaten diote borobiltxoek. Laukitxo, bere indar guztiekin saiatzen da. Sinistu behar duzu, esaten diote borobiltxoek. Borobila naiz, errepikatzen du Laukitxok, baina alferrik. Orduan, izkinak moztu beharko dizkizugu, diote borobiltxoek. Ez, mina emango didazue, dio Laukitxok. Zer egin dezakegu orduan? Laukitxo ezberdina da, inoiz ez da borobila izango. Borobiltxoak gela handian biltzen dira eta denbora luzez hitz egiten dute. Orduan konturatzen dira, Laukitxo ez dela aldatu behar dena. Atea da! Lau izkina mozten dizkiote ateari. Lau izkinatxo bakarrik, Eta Laukitxo barrura sartzen da orduan. Bere lagunekin batera. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila aiaraldeko plazetan.